Ana Urquizarekin izango gara lehen tarte honetan. Ana Urquiza informazio zientzietan lizentziaduna da, enpresa komunikazioan aditua, Ogibidez Deustuko Unibertsitatean irakasle eta Bankuako giza baliabideen arduraduna da. Baita Bankuako Euskara Planaren koordinatzailea ere. Eta gaur egun Eusko Ikaskuntzako lehendakaria be bai. Idazle oparoa da eta batez ere ipuingintzan aritu izan da. 2021 Garen hori lan mardula argitaratu zuen. Galdera honi erantzun nahian, zein dira euskal balioak, halakorik baldin badago. Hortik abiatuta ekingo dio hitzaldiari, balioen eta diskurtsoaren garrantzia azpimarratzeko, are gehiago bizi ditugun garai hauetan. Mila esker, Ana, zeurea da hitza. Eskerrik asko egunon eta eskerrik asko guztioi, batez ere jardunaldi honetara gonbidatu nauzuen hoi, eta hasteko esan, etxean bezala sentitzen naizela, alde batetik bai Emunekin eta bai Elujarrekin urte askotan bidaide izan garelako Euskara Planen abiatze kontuetan eta beste kontu batzuetan baita ere, eta baita ere, pantailaz bestalde zaudeten askok ere kuku egin didazuelako esateko, gaur hemen egongo zaretela, ez da, eta garai hauetan, pandemia garai hauetan hurbiltze kontu hauek nik uste dut asko eskertzen ditugula. Hori esan da, etxean bezala sentitzen naiz baita ere, gaur landu behar ditugun nire ustez 3 gai nagusiak batera lantzekoak direlako gaur, eta azken urte hauetan batera nik behintzat ekarri edo ikertu eta aztertu behar horretan aritu naizelako. Ez alde batetik euskara, subjektua dela esango nuke, gaur eguneko jardunaldiaren subjektua, bestetik balioak, hain zuzen ere, subjektuari balio edo balizko zentzu hori ematen diona, ez izaera ematen diona, eta hirugarrena izango litzateke komunikazioa, hain zuzen ere, gaurko jardunaren elementu nagusia. Hau da, balio horri zer nolako diskurtso eman behar diogun horren berri emateko. Gaurko jarduna pixka bat 3 zatitan banatuta dut, eta hasiera zen pixka bat, Maiek aipatu duen bezalaxe, martxoan argitaratu nuen Garen hori liburuaren gaineko bizertzela ematea, gehiegi ez luzatzeagatik, hain zuzen ere balioen gaineko lanketa egiten delako liburu horretan, eta baita ere diskurtsoena, ez da? Eta orduan testuinguru gisa jarri nahi nuen liburu hori abiatzeko gero beste 2 ataletara. Bigarren atala izango da beraz, liburu horrek ni neuri eman dizkidan irakaspenak zeintzuk izan diren euskararekin eta diskurtsoekin zerikusia dutenak, noski, ez guztiak, eta 3. atal batera pasatzeko gero, ausardia puntu batekin egia esateko zen, eta badakidalako gero, bai Emunek eta bai Elujarreko kideek asko sakonago eta era profesionaleagoan landuko dutela gaia, baina bai ez nuen nahi galdu gaurko aukera, bai zuzen ere diskurtso hoien eraketan erabilgarri edo baliagarri izan daitezken gako batzuk eman gabe. Beraz, hasteko, esango nukena da, Maiek aurreratu duen bezalaxe, liburua idazten hasteko galdera batetik abiatu nintzela, eta galdera zen zeintzuk dira balioak. Baina balioak zeintzuk diren gure euskal balioak gaur egunekoak jakiteko, horren atzean zegoen beste galdera batek kezkatzen ninduen, ez da? Hau da, zer den gure berezitasuna benetan jakitea, ia benetan badakigun eta ia benetan partekatuta daukagun, eta bigarren galdera zen, ustez behintzat partekatuta dugun edo partekatuta ditugun balio horien inguruan zer nolako diskurtsoak erabiltzen ditugun eta diskurtso horiek partekatuak diren edo eta ezagunak zaizkigun horretan gabiltzen ontzako, ez? Eta hortik abiatu zen lana. Markaren gainean, hasi nintzen lanean, herri batek edo enpresa batek zer marka behar duen eta marka hori zerketa nola sortzen den azalduz, zertzuk elementuk behar diren marka hori osatzeko tabar, eta marka horren baitan dagoela baita ere 3. elementu bezalaxe balioen zehaztapena. Gaur ez naiz hemen horretan luzatuko, gehiegi luzatuko eta gehiegi joko lukelako, baina bai abiatu nintzen tesi batetik eta tesi hori izan justu nire ustetan bintzat kulturak egiten gaituela euskal, ez da? Hau da, berezitasun hori kulturak ematen digula eta kulturaren baitan euskarak. Liburuan zehar, ez da liburuan ez da zerrenda bat agertzen, baina bai liburuan zehar irakurleak aurkitzen ditu 8 liburuan agertzen diren hori 8 balio horiek. Eta 8 balio horien artean dago euskara.
Beraz, gaurko jardunaldia bai hasi dezakegu halako lasaitasun batez esanez, euskara badala balioa edo balio aitortza ematen diogula gutxienez behintzat liburuan parte hartutako kideek. Eta hori esan da, bai, ja sartu nahiko nuke pixka bat gaurko materian. Eta gaurko materian sartzeko azpimarratu nahiko nuke liburuan bertan jasotzen den ideia edo mezu zentral batean. Eta hori da hain zuzen ere, momentu honetan trantsizioan gaudela dioen ideia. Hau da, oinarritzat eta egonkortzat genituen balioak euskal egiten gintuzten balio haiek jada ez dira hainbeste balio, hau da, mugitu egin dira edo mugitzen ari dira. Eta horrek garamatza halako beste espazio batera, egonkorragoa zaigun espazio edo momentu batera. Eta horrek zer dakarkigu edo zer ekarri dugu. Alde batetik, bitan banatu garela, esan genezake hau teoria da, baina bitan banatu garela esan genezake Euskal Herritarrok, ez da? Alde batetik, atzerantz begira bizitzea erabaki dutenak, hau da, tradizioan oinarritutako euskal izaerari men eginez bizitzea erabaki dutenak, eta beste Euskal Herritarrok ostera erabaki dugu pixka bat edo nahi dugu etorkizunari begirako erronka horri aurre egitea, ez da? Hala ere, etorkizunari begira balio horiek aurkitu nahian eta eragin nahian ari garen ontzako, aingura bezala somatzen dugu tradizio horrek ematen edo eragiten digun pisua. Eta bigarren maila honetan kokatzen ziren nik liburuan elkarrizketatutako batez ere sortzaileak. Ez behar bada hainbeste komunikatzaileak, gero ikusiko dugun bezalaxe, baina bai sortzaileak. Eta esan genezake, edo esatera ausartuko nintzateke, euskara planari edo euskara planen gaineko diskurtsoei dagokionean ere, eskenatoki berean edo berdintsuan aurkitzen garela, ez? Hau da, mugitzen ari den gizarte baten edo eta mugitzen ari den egoera batetan gaude, eta jadanik duela 20-25 urte euskara planak abiatzen hasi ginean erabiltzen genituen diskurtsoak ez dira gaur beharko genituzkenak. Edo era positiboan esan beharko genukena da diskurtso horiek berritzea eta egokitzea dagokigula. Eta hori dela gaur hemen jasotzen gaituen edo ona ekarri gaituen gaia. Testuinguru hau jarrita, sartuko naiz beraz garen hori liburutik ni neuri egin dizkidan ekarpenak edota hor jaso ditugun irakaspenak batez ere ez denak, baina bai batez ere euskarari eta euskararen diskurtsoen gainerako irakasgai izan daitezkela pentsatzen dudanak. Lehenbiziko irakaspena da euskara hizkuntza unibertsala dela. Badirudi, norbaiti irudituko zaio zerbait pipo esan dudala, edo butade bat bota dudala, baina ez da oso argia. Euskal Herritar askok ez daukagu hau oso argi. Iruditzen zaio gure hizkuntza txikia dela, herri hiztun oso gutxi ditunak, eta gure herri esparru horretatik oso gutxi ateratzen den hizkuntza dela. Eta horrek, unibertsaltasun puntu hori badirudi lapurtu egiten digula, eta ez da hola. Hizkuntzari aitortu behar zaio komunikatzeko daukan gaitasuna. Eta komunikatzeko gaitasuna daukan hein horretan, beste hizkuntza, munduko hizkuntza guztiak bezain unibertsala da gureare. Eta hori, benetan, sinestu eta aitortu behar diogu gure buruari. Bigarren ideia, bigarren irakaspidea da Euskaldunon marka dala euskera. Ez da behar bada elementu bakarra, baina bai da elementua euskal egiten gaituena euskera. Azken finean, marka egiten duena da zerbaitekin identifikatzen gaituen horrek egiten du marka, ez da? Eta identifikatzen garenean, sentiarazten gaituenean desberdin edo berezi garela. Eta hori euskerak egiten du gurean edo gurekin. Eta ez hori bakarrik baizik eta Euskaldunon pentsamendua hizkuntzari lotua edo lotuta transmititzen da edo transmititzen zaigu edo transmititzen dugu. Musikalitate propioa duela jakina. Jakinda, beste hizkuntza guztiek bezalaxe, baina gureak ere badu bai musikaltasuna eta baita ere gure pentsamendua transmititzeko gaitasuna. Beraz, bada marka elementua.
Hirugarren irakaspideari ekingo diogu orain, eta da euskarari buruz ez da aurreko biak bezain positiboa, baina esan beharrekoa. Hau da, euskarari buruz gehiegi hitz egiten dugula. Parte hartzailetako batek esaten zuen autofagiarako gehiegizko joera daukagula, ez? Eta justu aipatzen zuen berak eta hala ekartzen zuen liburura, hizkuntza tresna badala, ez da ariketa. Eta hizkuntza ariketa ezberdinak egiteko erabili behar dugula. Hau literaturarekin ikusten baldin badegu oso erraz ulertzen da. Hau da, oraindik, esageratu egingo dut pixka bat, baina oraindik literatur lehiaketetan batez ere hizkuntzaren aberastasuna edo hizkuntzaren erabilera da gehien baloratzen dena. Eta hizkuntza literatura egiterakoan da literatura horrek edo novela horretan agertu behar den elementu on bat, ondo egindako, ondo eramandako elementu bat da, baina ez da elementu nagusia. Eta orduan, oraindik gaude askotan gure begiak hizkuntzari gehiegi lotuak. Beraz, hor bada deia, esanez, hizkuntzari buruz gehiegi hitz egiten dugu, baldin badugu, diskurtsoetan behar bada ez genukela hainbeste sartu behar, ez? Laugarren irakaspena litzateke tradizioa dela euskaldunok partekatzen dugun kode komuna. Eta hau ezaguna izango bazaigu ere, ez da guztiz argia eta ondo dago jakitea, badaukagula zerbait komuna duguna eta guztiontzako berdina dena. Eta atzerantz egiten badugu, tradizio horren begirada egiten horretarantz begirada egiten badugu, gauza bera ikusiko eta aurkituko dugula. Horri loturik ostera, hain positiboa ez den beste kontu bat, eta da tradizioari ere gehiegi lotuak gaudela. Eta hemen garrantzitsua da ikustea zergatik gauden tradizio horri gehiegi lotuak. Eta da alde batetik, iraganera gehiegi jotzeko aukera daukagu, edo joera daukagu, hain zuzen ere hor eroso sentitzen garelako, hor ziur sentitzen garelako, hor gure buruak aurkitzen ditugulako, hor gure herria eta kolektibitatea aurkitzen dugulako, bai? Beraz, badago arrazoi bat atzera zergatik egiten dugun jakiteagatik edo jakiteko. Baita ere, kulturaren memorian arakatzen dugunean, gutasun hori, kolektibotasun hori hor idatzita aurkitzen dugulako, bai? Eta baita ere, jendeak, gu geuk, behar ditugulako heldulekuak, hau da zerbait berria ikusten dugunean, hasiera batean ez dugu gutasun horrekin batzen, elementu berriak erantzten ari zaiolako egiten ari den edo egiten ari garen horri. Eta orduan behar dugu baita ere atzera joan atzeko elementu batzuekin bateratuz edo uztartuta hori ere gu bagarela sinesteko eta aitortzeko. Beraz, heldulekuak ere behar ditugulako. Gertatzen dena da gu horrek momentu honetan zuloak dituela, hau da, interferentziaz betetzen ari zaigula, ez da? Globaltasunak ekarri dizkigun elementu berriei esker edo kariaz, interferentziaz jositia gaude. Eta ez dakigu hiei nola erantzun, eta ez dakigun horretan, ziurgabezia horretan, zer egiten dugu, esan duguna, atzera jo eta atzean gelditu, bai? Beste irakaspide bat, balioak gurean ez direla eguneratu. Aurreko mendean bai egon zen eginkizun bat edo kolektibo bat, hain zuzen ere balio horiek zehaztu, zedarritu eta defendatu nahi izan zituenak eta idatzita, literarioki, idatzita utzi zituenak, ez da? Eta gurean gaur hori ez da egin. Eta garrantzitsua da gurean, eta oraindik horrela dela esaten dugu, zaharra izatearena, ez da? Hau da, katea ez dela hautsi bermatzearena. Horrek balio asko ditu, baina badu balio oso positiboa ez den zerbait ere, eta da justu beti atzean uzten gaituela, kate berari lotuta, eta kate horrek, kate begi berri asko ditu, azken urte askotan batu zaizkionak, eta hoiek satelite bezalaxe uzten ditugu kate horren aldamenean, eta horrek ez digu azten laguntzen. Zazpigarren irakaspidea litzateke euskaldunok nortasun bila galdu egiten garela. Hain zuzen ere, deno gabiltza pixka bat, bururik gabeko oiotxoak bezalaxe, ez da? Zerbait aurkitu nahian, baina galdu egiten gara, etorkizunari begira libre sentitu beharrean, iraganean harrapatuta ditugulako gure buruak. Eta hemen dator lehenbiziko galdera, pixka bat deserosoa zaiguna, hau da,
guk diskurtso berriak ditugunak eta berriak asmatuko ditugunak lortuko dute gure hartzailea maitemintzea dauzkagun oztopo edo muga guzti hauek kontutan hartuta? Badirudi erantzuna dela muga horiek kanpon utzi beharko ditugula, diskurtso horrek benetan egiazkoak, benetakoak eta irisgarriak izan daitezen. 8. litzateke tradizioa geruzaz betetako enbor badala. Hau irudi bada, metafora bat izan daiteke, baina ulertzen oso erraza da. Demagun daukagula zoru bat zeinari tradizioa deitu diegun, eta horren gainean sortzaileak doazela geruza bat bestea eta bestea jartzen. Guk sortzaileak askotan somatzen ditugu dira tradizio horren aldamenean hor saltoka eta oihuka dabiltzan beste satelite batzuk, ezta? Eta ez ditugu ikusten tradizioaren gainean geruza berriak jartzen ari diren emaile berriak bezalaxe. Eta zenbat eta sortzaile gehiagok, zenbat eta geruza gehiago jartzen dioten tradizio zoru horri, tradizioa orduan eta sakonagoa, eta orduan eta biziagoa, eta orduan eta aberatsagoa da. Hau oso garrantzitsua da, sortzaileengandik jaso dugun ideia da, eta benetan ez duguna gehiegi praktikatzen edo ez duguna gehiegi sinisten, eta orduan sortzailei beraiei ere hor kanpoan justu satelite izatera gonbidatzen ditugu behin eta berriro. Jakin gabe, horiek tradizioa sakontzen eta aberasten ari direla une oro. 9. litzateke arima dela aurkitu beharrekoa. Hau arkitektoak jakitera eman zigun liburuan, eta da lekuen eta tokien arteko diferentzia egiten zuen berak, ez? Hau da, inpertsonalak diren espazioak eta pertsonalizatzen ditugun espazioen arteko lotura egiten zigun berak. Eta azkenian lortu behar dena da gure etxera, gure enpresetara ekartzen ditugun pertsonak etxean bezalaxe sentitu daitezen. Eta horretarako eman behar zaio arima bat. Eta arima hori ematen diote gure sinismenek eta gure izateko, usaintzeko eta gero ulertzeko moduek, ez? Hain zuzen ere, aipatzen ditugun balio horiek guztiek. Eta azkenik, irakaspide bezalaxe jaso dudana izan da, aurreko balioak eraldatzeko ahalmena izatea da dela gakoa. Ez balio berriak asmatzen aritzea, baizik eta lehen daukaguna berrinterpretatzeko ahalmena izatea. Hori dela sortzaileek egin behar duten lana. Hau esan da beraz, galdera dator, hurrengo puntura pasatu aurretik, hau da, zer den guk egin beharko genukena, ezta? Alde batetik, ziurgabezia edo aldaketa muga une horretan gauden horretan, egin dezakegu lehen aipatu duguna. Herritar batzuk egiten dute atzera begira bizi, eta beste batzuk aurrera begira bizi nahi dute eta ezinean dabiltza. Orduan, guk ere egin dezakegu irakurketa bera. Edo ziurgabezia hori eroriko garen leku bat dela pentsatu eta arriskutzat hartu, edo eta bestela urrengo pausua, aurrera begirako urrengo pausua eman dezakegun, edo pauso hori emateko palanka edo aukera bat bezalaxe ikusi eta pauso hori ematen ahalegin du. Orduan, galdera da pixka bat jakiteko nork bakoitzak non kokatzen duen bere burua. Hau esan da, ausartuko naiz eta lehen esan bezalaxe jakinda gero bai Eluiar eta bai Emuneko kideek honetan gehiago eta gainera modu profesionalagoan sakonduko dutela, baina ez nuen nahi, nire aldetik ere ekarpentxo bat edo beste egiten saiatzea, edo eta euren aurrekari bezalaxe lehen biziko puntu batzuk botatzea edo ekarpen horiek egitea. Eta orduan, landu beharko genituzken diskurtso berri horietarako gako batzuk jartzen saiatuko naiz. Ez dira guztiak erosoak eta gero behar bada galdera erantzunetarako gelditu daitezke horietako batzuk. Ekarpenak egiten saiatu naiz. Lehenbizikoa da, 10 jaso ditut hemen ere, lehenbizikoa da gonbite bat eta da lotu dezagun euskararen gaineko diskursoa erantzukizunarekin. Eta ez identitatearekin eta nortasunarekin. Hori eginda daukagu. Identitatearekin eta nortasunarekin orain dela 20-25 urte batu genituen gure diskurtsoak. Eta ja, gure tradizio horretan badaude. Ezaguna zaigu jada. Eta momentu honetan dagokiguna da, hortik urrengo pausua ematea. Zeren eta erantzunkizunez jokatzea da,
produkturen eta zerbitzuen garapenaz gain, baita ere gure gizartearen kulturaren eta izaeraren sustapenerako eta garapenerako ere lan egitea, enpresari dagokiona. Erantzukizunez jokatzea da baita ere, gure herri edo gure enpresan, bai kohesioa, inklusioa, berdintasuna sustatzea eta bazterkeriak eta diskriminazioak aparte ekiditea, ezta? Hori bada erantzukizuna baita ere. Erantzukizuna da baita ere, bihar erabakiguneetan egongo diren gaurko gazteek zer nolako balioak dituzten momentu honetan eta hoien gaineko diskurtsoak edo hoiei dagozkien diskurtsoak asmatzea. Erantzukizuna da baita ere, hau da, unibertsitateetatik edo lanbide profesionalatik euskeraz datozen gazteei, eremu euskaldun bat lantzea edo eskaintzea gure lantokietan eskubidea dute horretarako. Beraiek ere egin dutelako bizitzarako nahi duten hizkuntzaren gaineko hautua. Ez bakarrik bezero bezalaxe baitzaik eta herritar edo langile bezalaxe baita ere ez. Eta erantzukizunez jokatzea da baita ere, talentua, euskeraz talentua duten langileak kontratatzea lehenestea gure enpresetan. Lehenengo gakoa beraz, erantzukizuna. Bigarren alizateke, gure diskurtsoak ez ditzagun gehiago euskerarekin bakarrik lotu, baizik eta negozioarekin euskaraz. Hau da, ez ditzagun bi diskurtso euki gure enpresetan, bata negozioari dagokiona eta bestea euskarari dagokiona. Euki dezagun bakarra, negozioarena dena, hori dela praktikoa, hori dalako gure enpresak egin behar duna, baina izan dadila euskaraz egiten dugun diskurtso hori. Eta honetan sartuko naiz pixka bat gehiago esaten ez, aspertuta gaudela baita ere, 25 urte hauetan, lanketa hauetan ari garenok eta baita ere gazteak, aspertuta ditugu beti euskara goraipatzen edo euskararen beharrak goraipatzen eta defendatzen. Beraz, bada momentua beste jauzi hori emateko eta eskaintza praktikoagoa egiteko gure gazteei. Hirugarren gakoa litzateke, utz dezagun borondate hitza alde batera eta hartu dezagun estrategia hitza gurekin. Orain arte borondateak funtzionatu dugu, borondatea eskatu dugu eta borondateari esker egin ditugu 25 urte hauetan egin dugun ibilbidea. Baina egin dugu ja ibilbide hori, eginda dago. Eta hemendik aurrera egingo dugun ibilbideak, egingo dugu estrategikoa dalako gure enpresentzako. Ez borondatez lanean jarraitzen dugulako. Eta beraz, kendu ditzagun gure hiztegitik biziraun bezalako terminoak edo eta eskorrak diren beste terminoak, ez? Txikitasunari, ezintasunari erreferentzia egiten dioten beste hainbat eta hainbat hitz gure diskurtsoetan, aurreko diskurtsoetan erabili izan ditugunak, ez? Ezabaditzagun baita ere gure diskurtsoetatik justifikatzeko balio dituzten hitzak edo terminoak eta erabili ditzagun irabaztekoak diren palankak. Laugarren gakoa litzateke, hain zuzen ere, konpromisoari subjektua aldatzearena. Orain arte konpromisoaren subjektua langilea izan da, norbanakoa izan da. Hemendik aurrera izango da eta da enpresa. Hau da, norbanakoz osatutako enpresa, baina konpromisoa enpresarena da. Bosgarren gakoa litzateke globalak eta lokalak garela esatea, baina ez nazioarteratu den enpresa bat bere txikitasunetik. Ez da hori ideia. Ideia da esanez, nazioartean funtzionatzen duen edo merkatu globalean lanean ari den enpresa honek badaukala berezitasun bat eskaintzeko eta da bere autentikotasuna. Justu, merkatu globalak momentu honetan erosi nahi duten ideia da autentikotasuna, zen eta globaltasun horretan globalak ere galtzen ari direlako, eta ez daukatelako ezer berezirik. Guk badaukagu zer berezi eskaini globaltasun horretan. Hurrengo gakoa litzateke baita ere, esatea, euskara bai elementu bereizgarria dela. Justu, aurretik aipatu dugun lokaltasunari erreferentzia egiten diolako, baina batez ere maite duguna zaintzeari egiten diogulako erreferentzia. Ze ederra dan justu esaldi hau. Hain zuzen ere guk gure bezeroei
edo bai produktuak eta bai zerbitzuak lantzen ditugunean jartzen dugun maitasun berarekin lan egiten dugun ideiarekin lotu dezakegulako. Hau da, hain zuzen ere, maite duguna zaintzeari egiten diogun edo zaintzeko egiten dugun ahalegin bera egiten dugu gure enpresan, gure bezeroari eskaini behar duguna eskaintzeko. Badakigu lan hori egiten. Zazpigarren gakoa litzateke oso ezaguna dan bat, hau da, hain zuzen ere euskarari esker guk bezeroari gertutasuna eskaintzen diogu, gertuagoak gara eta gertuago ditugu beraiek, ezta? Eta beraiengandik konfiantza oso modu errazean jasotzen dugu, eta hori, gaur eguneko merkatuetan eta enpresan sorte handi bada. Denok ez daukagu aukerarik esateko, benetan ezagutu berri dugun bezero hori gertu sentitugu dugula edota gertu sentiarazi diogula, ez? 8. gakoa litzateke euskara bezeroari eskaintzen zaion zerbitzu kalitate gorenaren seinale dela. Hau da, bezero bati berak aukeratzen duen eta berak maite duen hizkuntzan guk gure zerbitzua emateko ahalegina ez, baizik eta lorpena lortu egiten baldin badugu, zer pentsa lezake bezero horrek bestelakoekin zer egingo dugun. Beraz, bada zerbitzu kalitate gorenaren seinale. 9. ere, esaldi bakar batean gelditzen den puntua da, eta da, kontsumitzailearen eskubideak babesten ditu, edo babestea dakar. Honek, uste dut, ez duela bestelako azalpenik behar. Eta bukatzeko 10. litzateke, berrinterpretatu ditzagun bai duela 20-25 urteko diskurtsoak. Diskurtso haiek zeren eta ez dute bere horretan gehiago balio. Diskurtso horiek bere horretan erabiltzeak kalte egiten dio euskarak gizarte honen balio gisa behar duen irudiari, gaurko irudiari. Ez digu hazten uzten, lehen aipatu dugun bezalaxe, ez digu hazten uzten. Eta gogora dezagun, tradizioaz esan duguna, eta gogora dezagun eta gure langai hartu dezagun, justu gaur guri tokatzen zaiguna dela, diskurtso horrek berritzea, hau da, trantsizio hori kudeatzea. Hain zaila dan, baina hain eskura daukagun trantsizio hori kudeatzea. Eta bukatzeko, ideiatxo bat bakarrik. Euskara, enpresen balio bat izan daiteke, eta gure enpresen markaren elementu bat izan daiteke. Gertatzen dena da, gure enpresa gehienek ez dutela oraindik azterketa hori egin, behar bada ez dutelako premiarik sentitu, edo behar bada ez daukatelako horren ezagutzarik, edota behar bada ez zaizkielako gure diskurtsoak heldu edo helarazi. Beraz, gure egitekoa da, gure diskurtso horien bidez, beraiek azterketa hori egitera bideratzea, gonbidatzea eta noski heltzea eta lortzea. Beraz, erronka ez da makala eta animo eta eskerrik asko.